2021 urtean lehen aldiz, etzen Magdalen egunean teiarik bota Bermeoko ipar-ekialdeko mugak berresteko. COVID-19ak sortutako pandemiaren datuak oso kezkagarriak izanik. Gaixotasunaren transmisioa oso altua izan zen, udaleko bozeramaileek, alkateak eta kultur zinegotziek aho batez adostu zuten urtero egiten zen ekimenik ez egitea. Hala ere, simbolismoz betetako ekitaldi xume baten, Bermeoko udalak, txindurtza, baserriko teia eta urtero sinatzen den mugak berresteko akta, Bizkaiko Foru Aldundiaren Arrantzalen museoan bertan sinatzea eta museoari doaintzan ematea erabaki zuen. Hemendik aurrera, museoko erakusketa iraunkorreko parte izango dira, hain zuzen ere, teia hau, txindurtza, baserriko teia eta mugak berresteko iazko akta. Magdalenaren egunak udalerrirentzat duen garrantzia nabarmenduz eta herriko ondare kultural tradizionala balioan jarriz. Bermeoko alkate Aritza Baroak eta Euskara Kultura eta Kirol Saileko Foru Diputatu Lorea Bilbauk, txinduza, baserriko teia eta akta bera ikusgai daudela jakinarazi dute. Itsasoratu etzen iazko teia simbolismoz beteta dago. Iaz, 500 urte bete ziren Juan Sebastian Elkanok lehen mundu bira itsasoz burutu zuenetik. Getariako semearekin Bermeoko 7 tripulatzaile izan ziren. Guztietatik, 2 herritarrek osatu zuten munduko lehen itzulia. Akurio Kontramaisuak eta Pedro de Txindartza Txoak. Hori honela, Txoaren jaiotetxea zenaren eta oraindik Almike auzoan zutik dagoen txindurtza baserriko teia izan zen uretara botatzea aurre ikusita zegoena eta pandemiaren ondorioz udalak doaintzan ematea adostu zuena. Arrantzalen museoak Magdalen eguneko jaiaren tradizioari buruzko azalpena ere burutuko du, bertaratzen diren guztiei, ordutegia 10:00 3:00 izango da eta sarrera doakoa izango da.